Gipuzkoako erretiratu eta pentsiodunen elkarteak urriaren 20an elkartasun martxa bat antolatu du jubilatuentzat Legorretan. Alde batetik martxa hau elkartasunaren martxa da, garrantzitsua iruditzen zaigu. Bestaldetik baitare jubilatu elkarteak Gipuzkoa guztian barreiatuak, zabalduak daudenak, da pixka bat hoien harremana sendotu eta era berean baitare suspertu. Gero esan beharko genuke baitare anistasunaren martxa dela. Pertsonen aurpegiak desberdina dira, baina ez dira bakarrik pertsonen aurpegiak, baita ere gure izakera, ez da? Gure izakera plurala, orduan horren presentziare bada. Eta azkenik oraina eta geroa, guk ja 60 urtetik gora ditugun pertson emakumeak, gizon emakumeak gera, eta aurrera begira hori nahi dugu, ez da? Oraina eta geroa uztartu. Duela urtebete inguru onartu zuten Legorretarrek erronka hau, hain ezagunak eta askorentzat ez ezagunak diren herriak ezagutarazteko asmoz. Hasieran Legorretan egitea pentsatu bazuten ere, itsasondorekin bat egitea erabaki zuten. Agertu nahi dugu, seguraski, honea tozten jende horietatik, 100-etik 80 Legorreta ez du ezautzen da itsasondore ez. Betik herritxik ehundietan hoi da, eta orduan nolabait ere herrie agertu nahi dugu, erakutsi nahi dugu, eta gauzak egiteko kapazak gehala agertu nahi dugu. 700 pertsona inguru espero dira larunbatean elkartasun martxan. Eta ekintza ezberdinak antolatu dituzte goizetik hasi eta iluntzera arte. 10 jendea etorriko da, 10 hasiko gea ja pixkat ekintzai martxa baten. Dantza, korue, parte hartuko dute, presentazioak ingo iteu, eta gero segidan, ja hasiko gea ekipoz ekipo jendea martxan hartzen. Gero, hortxe ordu batak aldea, pixka behan duzugo igual, depende nola bukatzen deun, danok alkarrekin gaudela, ingo dugu urtero iten da bezala konzentrazioa, eta konzentrazio ondorenen ordu bete bateko dugu Legorretako tabernak bisitatzeko. Eta gero ingo dugu bazkaria, Arripila polideportiboan, eta hor festa giron buka nahi genduke atxaldeko 7 aldea. 7etan hori da. Eta gero inbitatu nahi ditut Goier aldeko jubilatu elkartek bere jendeak moitu izatela, basordi bat hartuz, hemen konzentratuz, hemengo festagiron ordu gareoa pasau, eta gogoramen hau izan dezaten. Elkartasuna, aniztasuna, oraina eta geroa lantzeaz gain, herritar guztientzat ekarriko dituen onurak aipatu zituen Legorretako alkateak. Halako herri txikitan, halako ekintzek ematen dute bidea elkarlaneako, kohesiorako, eta udala eta jubilatun elkarte elkarrekin gabiltzen bezala, egunen bertan parte hartzaile asko izango die lanen, voluntario asko, adin ezberdinekok, eta belaunaldi arteko lotura bat ere ekarriko du egun honek.